Uste dut hemendik gutxira hori emango dela. Inolako zera arraroa egin gabe eta ikusiko dugu gauza bat ba normala. Eta segurazki adibidez Bildu edo Ezkerra Abertzalearekin edo Sorturekin gure programa politikoa guztiz ezberdina izango da ba arlo askotan. Baina zera erlazio politikoak ukitzean ikuste dut hori normaltasunaren pauso bat dela.